Haupa, behinan naz, Arati nekazaletzetik, eta hemen hau, Amir, gure zaldi txapeldunegaz, gure etxera erakusten. Etxea gutzako eta niretzako dana da, hemen bizi garen leku hau esan da ezingo neunke aldatu ezebe gaitik. Transmititu duzkun lasaitasun eta animaliekaz benetan gure duten bizimodu eroateko ez dauleku aproposa horik nitzako. Guk hemen bezeroei lo iteko leku emote dotzegu, bai laneko jendeari, bai kuadrillak igual inoz etorri dire, edo futboleko txapelketan bat jolastu dela edo zein ekintzatan etxe osoa alokatuten dozkue bai, eta gero horretaz gain ezagutzuten guk animaliek eukindoguz beti, etxea sortu baino lehenago tipe bai, eta animaliek guri transmititu dute dozkune, transmititu guri dugu, azkenean nik zaldi irterak emoten doaz, zaldi ekintzak emoten doaz, bai eskolantzako. Hemengo Zaratamoko eskolatik ganera babes oso handi bete jasoten dugu, ze hemeko umeri irakutzi gure dotzie soin urte askoan hemen eukiten ginduen bizimodu egaz, hemen baserriek ziren gehienak, danak bere animaliekaz, eta hori ez dugule guk galdu gure eta gure umeri hori erakutsi gure dotzi bai ez, soin urte askoan zelan bizi ziren eta zelan bizi garen gu. Guretzako guzti hori erakutsi gure dugu, bai zaldi irterakaz, bai hemen ikusten zuen moduen, gure Amirtxu beste zaldi betzuk ez be emoten da horien konfiantza eta babesa, hona etorri alzara mila bildu, antsietate edo beste dozein gauzagaz, eta honik dana emote dozkuez, harriro pila kargeta dozkuez, eta hona datozen bezeroak asko eskartuten da horiek, eurek emoten da horien maitasune. Bizi alzara edozein lekuten, azkenean niretzako honek esteko presiorik, hau benetan zehose betetan bozte gure biziteko leku eta bizimodu da.